Errealitate desberdin batekin amesten dugu. Txirrindak lasai ibili daitezke herrian zehar. Eraikinak kolore bizitz apainduak daude. Ingurumena errespetatzen dugu. Hezkuntza duina jasotzen dugu, eta hizkuntza bakarrean, euskara. Berdintasunean bizi gara. Kultura ekintza ezberdinak daude, eta garraio publikoa doakoa da. Sendagai ezberdinak ditugu eskuragarri. Garatzean lantzen ditugu elikagaiak, eta trukaketa bidez konpartitu. Etorren nahi duzu gurekin ametsak egi bihurtzera?